Mapak erabiliko ditugu lan egiteko orain, baina beste era batean. Interaktiboa egiten eta gero mapa hori, gu sortutako mapa, gure webgunean edo sitean txertatzen. Horretarako joango gara Map Hub, hartzen badugu Map Hub eta bilaketa egiten badugu, lehenengoan badaukagu Create Interactive Maps. Mapa interaktiboak egin aldira baita ere Google Maps erabiliz. Gero bera bada ikusiko dugu, ikusteko nola egin Google Maps erabiliz, nola egin hori txankoak edo errutak edo horrelakorik. Baina nik aukeratu dut hau nahiko erreza delako eta aukera nahiko manjuak ematen dituelako. Egingo dugun lehenengo gauza izango da sinatzea bertan, gero mapak posible izateko esportatzea. Hori, logeatzen ez bagara edo sinadura egiten ez badugu, ezin ditugu esportatu mapak kanpora. Orduan jarriko dugu gure usuarioa beti bezala, kasu honetan control eta email. Jarriko dugu pasaiz bat, eta, sinaba. Beti bezala, bidaliko digute korreora email bat, ziurtatzeko eta amaitzeko erregistro hori. Hemen daukagu, kontuaren aktibazioa, eta aktibatuko dugu hemen. Bagaude ja aktibaturik, eta suporatzen da, egongo garela barruan. Hemen badaukagu mapa batzuk esploratzeko, egina daude mapa batzuk, baina bakarrik izango da adibide batzuk ikusteko eta gutxi daude, eta egingo duguna izango da hasi egiten mapa bat. Joango gara My Maps, lehenengo bideo honetan bakarrik ikusiko dugu pizka bat gainetik, eta gero joango gara egiten map bat. Orduan, mapa, new map, zakatuko dugu, eta noski beti bezala kokatuko gara nahi dugun lekuan. Suposatu egin nahi dugula Barakaldoko mapa bat, gero adibidean egingo dut adibidez Barakaldoko mapa bat eskolen edo behintzat eskola batzuen kokapenarekin, eta, lehenengoa izango da kokatzea gutxi gora bera zein eremu hartu nahi dugun mapa horretan. Erremintak oso simpleak dira, hemen ezkerrean daukagu erreminta batzuk, hori aukeratzekoa, hau baita ere da aukeratzekoa, hemen puntu bat kokatzea, zerratzen badugu eta kokatzen bagara, puntu bat kokatuko dugu. Gero hemen, eta hori joango gara ikusten poliki-poliki, izena eman aldiogu, deskripzio bat eta link bat internetera, koloreak aldatu eta bat. Jarri ditugu baita ere marratxoak, bada bilbide bat markatzeko, eriko batetik beste batetara joateko, egin da hundia klik bikoitza egiterakoan, zertatu alditugu baita ere eremuak, poligonoak egiten, eremu bat azpimarratu edo, eta txertatu aldugu testu bat. Edozein puntutan, hemen idazten, jarriko dugu azalpen testu bat. Edo argazkiak. Argazkiak jartzeko, igoko dugu artxibo bat, eta agertuko da irudia hemen. Txertatzeko egin behar duguna gauza bakarra da place image eta jarri nahi dugun lekuan. Hor daukagu eta hor daukagu irudia. Orduan oso era errezean joan aldira jartzen elementu desberdin batzuk, eta gero hurrengo bideoan goiko menua erabiliko dugu ikusteko nola erabili edo nola kodeatu puntu horiek. Beste gauza bat oso interesgarria daukana da, hemen base map, badaukagu mapa ezberdin pilo bat erabiltzeko. Adibidez Google Mapsen, egin ditut frogak eta
gutxiago dago, agertzen dira gainera, hori beti, jarrita leku pilo batzuk, dakit tabernak, geltokiak eta bar, baina hemen beti aukeratu aldugu, gustatzen gure gustukoa den bat, eta normalean edo gutxi gora bera, gutxik dagoena. Bakarrik agertzeko gure lekuak, guk markatzen ditugun lekuak. Eta ikusten ari zaretenez, hemen badaude ezberdinak, adibidez hau dira garraioak, eta hortik joan gara pasatzen batzuk, satelitea garbi, satelitea World Street Map, kaleekin eta bar, hemen badaukagu pilo bat, bakarrik izango da aztertzea pizka bat eta bakotxa erabiltzea gustatzen zaiola. Noski, lan hau bai guk ikasleentzako azalpenak egiteko, bai haiek, lan mota pilo bat egiteko, auzoa ezagutu, herria ezagutu, leku konkretu batzuk, txango bat markatu, edo horrelako. Oso erabilgarria izan daiteke.